Biak ala biak musikarekin Euskal Plaza eta erromeriak askotan ibili dira, batetik bestera arrakasta handiarekin eta orain erromerian saio arrakastatxoaren bigarren denboraldiarekin dabiltza. Biba Anabel Arraiza eta Agus Barandiaran. Haze kontu, zu gaztea zarela, lehen gaztea. Oraindik. Zu baino gehiago gainera. Hori beti, ez zero. Zuetako plaza honena dela. Entzun duzu zer da? Nik dantzatuko dut zurekin, lasai. Ez dizkizut kalabazak ez. Kontu zibili ze, ohin galderak egiten gu ere egongo gara. Beraz, egia ze galderak egiten dituzune. Horrentzean egon gara esaten pixka eta urdurita dana gaudela. Nik uste dut, Maialen, gu altxata joateko modua. Hemen lauen artean saio bat, ordu bete izketan nahitzeko problemarik ez da. Kontu naturez bufalta dela. Bueno, interesantea zijoan asuntoa, dantza egitearen kontua, balsak eta eskatzak eta oiek erromerian goitik zuek ere goian ibilitakoa zaretelako, ibiltzen zaretelako, asko ikusten dira horrelako gauzak hor goitik edo? Anabel? Ni orain ez nabil, baina ibili izan naiz ere erromerian goian holtzan, eta holtzatik asko ikusten da. Taberna baten barratik bezala, asko ikusten da holtzatik. Bai. Azkenean jartze duzu automatikoa, hasten zara jotzen automatiko horrekin, zeia kantua atzetik aurrera dakizu eta aurretik atzea, eta hasten zara jendea beituten, eta beitu neska hori, eta neska eta mutila horti dabil, eta bestia arantzadoa, eta beitu haitxona, eta dana kontrolatzen zu. Holtzaren atzekaldean daude orain. Eta horre bukatuko du barran, seguro, eta barra dijoa, eta bai, azkenean horre... Eta zenbat bikote egin diren erromerietan? Asko. Eta egingo direla. Elizegin, ni baten jotzen, taula batean gainean, ni jotzen nola, eta jende guztia niri barrezka. Eta ni beha, segertatzen da, eta dana barrezka da. Eta kantua, urrengo kantua eta dana barrezka, eta segertatzen da, eta azkenean esan zidaten, taula azpian, neure azpian, bazeudela bi... Larrutan? Txortaike. Eta gero, ez zeuden niri behira, zeuden bekoei behira, nik uste nume, hau ez zure, segertatzea benda. Zuk musika jartzen zenun da bestiek dantza egin zuten, Nik erritmoa jartzen nun, erritmoa. Ez da bakarra, Neri gertatu zait Araba Euskara zen gauza bera, era eguerdian. Bai, eguerdian. Gero esan dut Euskal Herrian bezala garruri jotzen. Bai, musikaren arabera izango da. Andaluziako kasetetan. Nirea izan zen getxon, erromoko jaietan. Guatzen nahi, zabuztuan elenda biziko asteburu hortan, izan zen jaiak edan. Kontua, goikoak eta bekoak denak jotzen. Denak jotzen. Bueno, ondo. Disfrutatzen. Erki. Holtza bera behiratzen hasi beharko dugu. Hasi beharko dugu. Baina honek erromeria giro hartzen hasia. Bueno, ordein pixka jarriko dugu, Maialen. Bai, gozen. Eta hasiko gara saioari buruz hitz egiten? Erromerian saioari buruz, igandean hasiko da, ez da, Anabel? Bai, igande honetan hasiko da, iaz bezala igande gauetan izanen da. Suposatzen dut 10 eta 4 buelta horretan ibiliko dela saioa, ez dakit ongi ordua. Baina bai, igandero, eta lehenengoa Izaban hasiko dugu. Izaban eitzinen, bai, ezatzen duzu pixka bat. Bai, bertan, Mendekoste astelena ospatu zen, Idoia Ma Virginari erromeria egiten zaio, eta egun horretan erronkari jantzi ezberdinak ikusi genituen, lore eskaintzak, oso polita, herri ederra da. Dantzatu, kantatu, denein genuen, Deneta, bueno, aritzire konturatu gara zu gustatu zaiola, ikusiko dugu Izabakoaren aurrera pentso bat. Bai, Izabako erromeria. Vos seréis nuestra esperanza, lugar seguro del caminante, arco iris de bonanza que hacia la gloria nos guiará. Caliamera, caliadora, Caliagora, caliamera, caliagora, Nere helburua da nere alabei erronkalarritar jantzia. Eta gainera... Bueno, denak dotore jantzia gaintza, bai. Eta jende oso gatorra gaina, eta oitxura oso polita dituzte bertan, eta benetame guztua. Mendekoste astelena aipatu duzu, zer da Mendekoste astelena? Ba, hori da, aste santutik, zenbat izaten dira, 40 egun pasa, eta holako, niri erlijio kontutan, ez nabil oso fin, baina... Esan duke, Ipar Euskal Herrian jai eguna izaten dela hori. Egun hori. Eskolan eta beti? Bai. Holako...
bai. Eta han ospatu zen, murgildu ginen erabat, ze gero ermitatik bueltan herri guztiak bazkaltzen du plazan, talde ezberdinetan, baina gazteen maila ikusten zenuen, eta gazteak ziren, 20-25 bitarteko gazteak, denak elkarrekin oso polita. Helduen maila bestean, gu helduenean ginen. Ez dakiz zergatik? Ez dakiz zergatik? Ez dakiz zergatik, bertan jarri ziburen, bai. Bertan genukan tokia hartuta, eta azkenerako dantzan bukatu denun biok ere. Eta ez dakik gero zer ikusiko da hor telebistan, baina gauza batzuk galdetu ditugu eta ez digute erantzuten. Hori ikusiko da eta ez dute esaten. Ikusi izan ditugunak dira, erromeria eta musika zaparte eta dantzaz aparte, historioak, ezta? Iazko demoraldian mintzat historioak kontatu zen dituzten, hildo horretatik jarraituko duzu aurten ere? Nik uste dut berdin. Bai, azkenean tradizioa da nagusi, eta tradizio horren inguruan, erromerio horren inguruan dagoen tradizio hori ardatz hartuta, nolabait saiatzen gara, bai, bertako musika, bertako dantza, baina baita ere, bertako pertsonak, jendea, nola mantendu duten ohitura hori bizirik, nortzuk oinordekotza hartu duten, hoien historioak eta gauza politxa daude, eta historio oso politxak, eta azkenean hori da garrantzitsuena, ze belaunaldia pasatzen dira, bera jende berria sartzen ari da, erromeri hori bisiri mantentzeko, eta horiek ateratzen saiatzen gara. Orduan gaztek ere parte hartzen dute? Izugarri, askotan lotzen ditugu erromeriak askotan, jende helduakin? Jende heldua, eta esan nahi nun, erlijio kontu batengatik, beti dago mesaren bat, edo zerbait, baina naiz eta erlijioa igual bigarren maila batera pasa olakotan, gazteek heldu diote asko, usadioei, tradizioei, eta mantentzen dira bizirik. Eta da, herri baten kultura azkenean. Eta hori asko ikusten da, oso ondo ikusten da, Aristerrazuko erromerian, ze bertan egon ginen, bertan grabatu genuen baita ere, azken aurrekoa izan zen, eta bertan egon zian gazte gehiena, dantza egiten, plaza beteta, eta benetan be, ikara herria. Amabi saioa dauzkazue, aipatu dituzue Izabakoa, aipatu duzue Aristerrazukoa, non gehiago izango zaretean, Abel? Izan garaia ere Guardian izan ginen aurrekoan herrizora garria ere bai. Ardo tartean, egin ginen. Beroa. Baina hor behian upeltegietan ez, Hor hobeto ginen, bai. Hori ondo asmatuta daude. Bai, ondo asmatuta. Oso ondo pasatzeu, ez pentsau, oso ondo pasatzeu. Erromerietan murgildu eta lan egin behar izatearen asuntua, ez? Ez, egia da festagiroan zaudera eta lanean zaude. Denetari dago, Eta beraien festagiro batean, 19 pertsona agertzean, kamarak eta, beraien festetan daude. Sortzen da, alako egoera xelebreren bat edo, hainbeste kamara eta... Txarrena izaten da jende asko dagoenean. Grabatu behar dugu azkenean, guk badaukagu testo bat, gidoi bat badaukagu, atera behar da, grabatu behar da, pregoia dana dalakoa, eta azkenean basartu behar dituzu kamara bertan, eta gauza asko gertatzen nahi dira, eta guk grabaketa egin behar. Eta orduan horrek gauza celebre batzuk gertatze dira noizbenka. Improvisazioa jokatzen. Jendeak eskuak zabal-zabalik hartu gaitu. Bai, beti. Eta aipatu duzu, egonen gara adibidez, igande honetan bagoaz Bergarara, San Martxaletan. Elizondora jongo gara, adibidez. Bastandarren biltzarra ginen dugu. Zornotzara jongo gara. Bai, hainbatetan behar. Otxandio, Jaurrietan izanen gara ere, bai, Hiru Behien Zarga erronkarin eginen dugu, oso polita. Horrek mendeak dauzkan tradizioa. Oso polita. Dena den lehenera aipatu dugu bigarren saioa Aizterrazun izango da, eta Anabele zu izan zara dagoeneko Aizterrazun jotzen. Bai, behin egon nintzen. Ezagutzen ez duen arentzat, nolakoa da Aizterrazu, Anabel? Berezia. Oso berezia, eta batez ere trikiti munduan murgiltzen zareten guztioientzat, nik uste hori dela beti egon beharreko, edo noizbait jo beharreko leku bat, ez? Bueno, zuk ere jo duzu bertan, izan zara bertan. Eta nire egon nintzen bere garaian, eta ilusioa egin zidan, zen bertako Aizterrazuko baserriko nagusiak ezagutu ninduen, eta zontzinen hemen, eta bai, baina nintzen igande batean egon. Ni egon nintzen festetan. Luis Mari. Bai, eta ilusioa egiten ditze, enbeste urte, zenbat urte dara matzate, igandero, urritik... Nik dakidarez behintzat, beti da nik. Bai. Niri gertatu zait, Aristerrazun lehen da biziko aldiz jodu dala bertan. Bai, zeni askotan joan egiz Aristerrazuko erromeria ikustea, askotan bertako jendearekin da hitz egiten da abar, baina jo sekula bez. Eta saioa du, aitzaki hartuta, bertan egon nintzen, behintzat pieza batzuk jotzen, eta benetan bai, ilusioa. Eta bertako nagusiak esan zidan, bueltatu behar naizela, erromerio oso egia. Eta garrantzitsua da, gremioko entzat esan nahi dute trikitilari, erromeriatan, musika tradizionala, nahi duzun musika egiten ari zareten hori guztiontzat, hor jotzea, Aizterrazun egotea? Niretzako bai.
Niretzako baiz, azkenean ni betidanik ezagutu izan ditut Martin edo Laja edo horrelako trikitilari historikoa bertan jotzen. Eta nik entzuten ituen bertara joaten nintzen, entzuten ituen bertan jotzen, eta orain ikustea beraiek ez daudela, edo beraietako batzu bai behintzat ez daude, eta orain ikustea erromeria mantentzen dela, gazteak sartzen direla, eta belaunaldiak badatozela, hori oso goza politia da. Eta guretzako hori da ardatza, osea, Aristarrasuko erromeria da ardatza lehen egiten zenaren gauza antzekoena, nola baita esateko, ez? Eta horren arira, aipamen bat egin nahiko nuke, erromeriana saio hau, pixka eta itzaki hartuta, asteburuan Kepa Arrizabalaga izeneko pandero jole historikoa zendu zalako Bizkaikoa, Gatikako herrian, eta atzo ki genuen hileta Gatikan. Trikitilari mordoa, pandero joleak, eta bertan bildu ziren, eta bere alarguna eta seme alabak izan zidaten mesedez, ETB-ri, ezke askotan igual, kritikak heltzen dira, baina ez loreak, eta esan zidaten mesedez, ETB-ri esateko, eskerrik asko bere gizonak hartu duen arretagatik, albistegietan, eta gertu zan, eta kariño asko somatu dute, gaur ere Euskadi Irratian esan dute, hemendik zorionak ETB-ri horrelako aipamenak eta egitearren Kepa Arrizabalaga handiaren inguruan. Hortxe, esan da begira, mezua pasata, eskerrik asko benetan. Eska hori esan zidaten. Agus, eskerrik asko. Eta Aizterrazuko saioarekin ari ginen ez, aurrerapena ere ikusiko dugu. Ara, hori bai begira, Aizterrazu. Baserri ikonikoa da, hau. Handatza hauzua dena, hemengo bazarritarak eta igandetan, hemen bitzen ziren, hazi guizetien, guizen meza, eta hortigen aurrea, geoerromedia eta bertan, zai. Berazuntzako ezinbestekoa da Aristarrasuko erromeria. Baserrin lana inbezete du egunero, baina horrega jutia da deskonektatze bat. Totala. Ni igandetan hone etorri eta aterpe honek ez dakiz emateian. Nionit ja, sendatu jena ez hemen. Egizan oso leku berezia da, eta, katedrala, Trikitixaren katedrala. Historioa daudela erromeriaren atzean, eta horre ikusi diren batzuk, historio oso berezia dituzte kontatzeko, baina, ez ditugu orain kontatuko, saioa ikusteko jendea. Baina oso historia politia daude horratzen. Agertuko dira. Orain, Anabeltzu kontatu beharko zen niguke, zergatik daukan saio honek hainbesteko arrakasta, ze iazko demoraldia oso arrakastatxua izan zen, jenderi asko txukun joan zen, bai. Zure ustez, zuen ustez, zergatik gustatu da inbeste erromerian? Nik uste, eske benetako historia ditugu, oso gertuko historia ditugu, eta gure herrikoak ez badira ere, ondoko herrikoa dira, baina oso, eta beraiek kontatzen dizkigute, beraiek nola bizi dituzten, nola jaso duten, nola pasatzen duten, eta niretzat dela gertutasuna gehien nabarmentzen den ezaugarria edo esanen nuke. Saioak abenturatik ere izango du, ezta? Iazko denboraldian bai, Iazko denboraldian bai. Iazko denboraldian momentu epikoak egon zian, epikoak. Adibidez? Zure herrian, euria egiten, eta ni alkondara batekin, da igotzen da. San Miguel igo genuen, Aralarri igo genuen. Astoan atzetik? Astoan atzetik, eta berak trikitixak kendu gabe. Eta guztita, eta zapatakin, da igotzen. Kuntzako pertsako ibilbide guztia intzinun. Guztia. Trikitixalekoan hartuta, eta euritan. Neri ezkutuan herrikideek esaten zaten, nina honek, botekin, zapatekin joan zen, trikitixa gainean, eta goraino. Hori zera, aurre ikusten falta edo zer hori? Eta loin gabe. Hori ja... Aurreko egunean, kontzertokin. Bai, egia da. Bueno. Bueno, nire momentu.